Ane! Suposatzen dut normala dela zure lehenengo egunean urduri egotean. Ziur dena ondo joango dela. Ez daukat esperientzia nirik eskolan, baina seguru dena ondo joango dela. Ondo baino beto, ziur horrela izango dela. Ziur naiz. Urte batzutako atzerapena dut, baina ez da arrazoia baikorra ez izateko. Ikasketetan bakarrik hobetu egin dezaket. Hasierana baduzu, ondo bukatuko duzu. Lasaiago, mesedez. Lagun berriak edukitzea atsegina izango da. Zaila izango den arren, tokia egitea haiek txikitatik elkar ezagutzen dutelako. Eskolara joatea nire bizitzako ametsa da. Zer atera daiteke gaizki? Oh! Mesedez, ez da dira seinale txarra izan. Jainko arren, Ane, polikiago joateko esan dizut, nik konponduko dut. Barkatu, Marila. Gaurkoa ondo joan beharko litzaizuke, azeria baino azkarragoa zara. Nire urguinak ez nauk eskatzen. Ondo da bilela uste dut. Eta zorte pixka batekin, laizter iritsiko naiz nire gelakideen mailara. Bosta xola horrek, badakizu zerk eskatzen nagoen benetan? Nire funtsizko arazoa? Ziur oraintxe esango diguzula. Ile gorri nazkagarri hau, ile gorri izurgarri, gorrotagarri eta ikaragarri hau. Nire bizitzeko gauzarik txarrena da. Annie Shirley Cuthbert, beste kezka garrantzitsuago bat bilatzea gomendatzen dizut. Eta nire oreztak, gorrotu ditut nire oreztak. Ziurrenik, umei gehiago gustatuko nintzaieken ederra banitz. Tontakeriak, arroputza zara, zalantzarik gabe. Larroxo bat ederra ez bada, inork ez luke zenduko. Gainera ezin daiteke arroputza eta itxusia izan. Nahikoa da. Ondo moldatuko zara gutxiago kexatzen bazara.